bakea eta justizia, bidali mundura jauna, zure jaiotza gugana, bekarko zazoriona. Zatoz jauna, zatoz lurrera, zure herrian salbatzera. Zatoz jauna, zatoz lurrera, zure herrian salbatzera. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Zenide maiteok gaur elizak ospatzen du San Juan Diego Santua. Indigena mexikarra, Mexiko DF-en inguruan bizi zentzanetan bizi zelarik, Ama Birjina etorri zitzaion esanez eliza bat eraikitzeko eskatu zion. Berak eraiki zuen eta gaur egun sekulako peregrinazio handiak izaten dira eliza hortan. Herri indigenen santu babeslea dugu gaurkoa. Baberaren bitartekaritza lagundurik, eskadezaiegun guk ere, zenide guztiek errespeta ditzagula. Eta errespetatu eta maitatu ere. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Igo bedi jauna zeure aurrera geure eskaria. Egizu ezagutu dezagula eta ospatu bete-betean zeure seme gizon eginaren misterio handia. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean jainko eta arregi bizibeizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Postu bitez basamortua eta lur elkorra, alai bedi eremua eta lilia bezala loratu. Jantz bedi lorez eta egin beza irrintzi eta jauzi pozaren pozez. Libano bezain zoragarri eta Karmel mendia eta Sharon lautada bezain eder bihurtuko da. Denek ikusiko dute jaunaren aintza, gure jainkoaren edertasuna. Indarritzazue esku ahulduak, sendotu belaun makalduak, esan bihotz beldurtiei, eutsi gogor, ez beldur izan, horra zuen jainkoa, berbera dator zuek salbatzera, eta merezia duten zigorra etxaiei ematera. Orduan, itxuen begiak irekiko dira, eta gorren belarriak zabalduko. Errenak basauntzak bezala jauzi egingo du, eta mutuaren mingainak oihu egingo pozez. Urak sortuko dira basamortuan, eta errekak eremuan. Lurri dorra aintziera bihurtuko da, eta lurra gorra iturri. Basatxakurren etzalekuan kainaberak eta ihiak hasiko dira. Bide zabala izango da han, eta bide santua deituko diote. Kutsaturiko inor ez da han ibiliko, ez da zentzugaberik ere handik joango. Han ez da lehoirik izango, ez da piztitzarrik ere aurkituko. Jaunak askatuak ibiliko dira bide horretan, hark libratuak itzuliko handik.
Pozez kantari etorriko dira Zionetik, Zionera, amaigabeko alaitasuna haien aurpegian. Poza eta alaitasuna izango dituzte lagun, nahigabeak eta negarrak iez egingo dute. Jaunak esana, horra gure jainkoa, berbera dator gu salbatzera. Horra gure jainkoa, berbera dator gu salbatzera. Entzungo du jainkoak dioena, jaunak pakea agintzen die bere herriari eta fededunei. Hurbildute salbamena begirune diotenek, bai gure lurraldean kokatuko da jaunaren aintza. Horra gure jainkoa, berbera dator gu salbatzera. Maitasunak eta leialtasunak elkar dute aurkitzen, justiziak eta pakeak elkar bezarkatzen. Leialtasuna lurretik da ernetzen, justizia zerutik jaisten. Horra gure jainkoa, berbera dator gu salbatzera. Jaunak emango du euria, eta gure lurrak ekarriko bere usta. Haren aurritik joango da justizia, haren urratsei jarraituko die ongizateak. Horra gure jainkoa, berbera dator gu salbatzera. Aleluia, aleluia. Begira, badatorre regea, lurbiraren jauna, berak hautsiko du, gure morrontzaren uztarria. Aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Egun batean, Jesus irakasten ari zen. Antzeuden eseriak Galileako eta Judeako auzo guztietatik eta Jerusalemdik etorritako fariseu eta lege maixo batzuk. Eta jaunaren indarrak gaixoak sendatzera eragin zioten. Hartan etorri zen gizon batzuk elbarri bat oiatinan zekarrela eta barrura sartu nahi zuten, Jesusen aurrean ipintzekon. Baina jendetzagatik ez baitzuten aurkitzen nondik sartzen. Etxe gainean igo eta teilak endurik, oatila eta guzti eraitsi zuten erdira, Jesusen aurrera. Haien sinismena ikusirik, Jesusek esan zuen, gizona barkatuak dituzu bekatuak. Lege maisu eta fariseuek zioten bere baitan, nor dugu birauka ari den hau? Nor barka dezake bekatuak jainkoak baizik? Baina Jesusek, haien burutapenei antzemanik esan zien, zer burutapen darabiltzue zeuen baitan? Zer da errazago esatea, bekatuak dituzu barkatuak, ala jaiki eta zabiltza. Ara, bada, orain ikusiko duzue gizonaren semea baduela lurrean bekatuak barkatzeko ahalmena. Orduan esan zion elbarriari, zuri diozut, jaiki zaitez, hartu oatila eta zoaz etxera. Jaiki zen ura berehala denen aurrean. Hartu zuen etzanik zegoen oatila eta etxera joan zen, jainkoa goretxiz. Guztiak harriturik zeuden, guztiak harriturik gelditu ziren, eta jainkoa goresten zuten. Eta beldurrez beterik honela zioten, harritzekoa ikusi ditugun gaur. Jaunak, esana?
Pasarte ederra eta oso ezaguna gure artean gaurkoa. Bi klabe emango ditut gaurko honetan, pasarte hontan mami pixkat ateratzeko. Lagunen fedea, ez? Lagunen fedea ze importantea dan pasarte honetan, ez? Ikusten dute lagune horiek, bere laguna mirari bat behar duela. Akaso mirari hori kanpokoa da, elbarria da, eta lagunek aitu dute Jesus bat darabilela edo dabilela hortiken eta sendatu egiten ditula pertsonak. Hartzen ditu lagunek hartzen dute laguna, elbarria, eta Jesusen aurrean jartzen dute. Elbarria akaso etzun Federik eukiko. Bestela jainkoak esango zion, zeure fedeak sendatu zaitu, baino ez du hori esaten. Lagunen fedeak sendatu du. Eta hori ederra da, ez? Hori erakusten digu, gu bakarrik ez gatozela mesetara. Geure motxila batekin ere etortzen gerala. Eta motxila horretan bizitza asko damazkigula. Eta honek erakusten digu, fedeak maitasun eder eta on batera eramaten gaitula. Eta maitasun eder eta on hori ematen gaitu geure bizitza ematera, ez hartzera, ez bestena ere hartzea, posesioan edukitzea, ez. Hori ez da maitasuna. Apártate de mí, que tengo que ir a los pueblos de Israel. Maria Magdalena piztuta gero hartzen dio eta apártate de mí. Ikusten dugu baitare, zenolako konexioa dugun anima eta gorputzaren artean. Hankako mina balima dugu, zailo izango zaigu errezatzea. Barrutik ondo ez balima gaude, kanpotik ere antzeman egingo zaigu. Sekulako konexioa ondia du, ez? Eta evangelionek hori esaten digu. Jainkoak, Jesusek bere pekatuak barkatzen ditu, eta besteak, esaten du bai, hori bai, baino gorputza ere, horren esperuan nago. Eta gorputza sendatzen dio. Eta hor ematen da betetasun bat. Bai anima eta bai gorputza sendatzerakoan. Garai ederra da abendualdikoa, gure barruko anima sendatzeko. Barruan ditugun gauzak Jesusen aurrean usteko. Garai ederra da geure bizitza, geure pekatuetatik askatzeko momentua da. Eta hori bakarrik jangoikoak egin dezake. Inor gehiago ez. Beraz, ederra da, eta laizter izango dugu adiskidetzen sakramentua parrokian, baino ja prestatu dezagula geure anima, jangoikoarekin izan dezagula topaketa eder hori, ez? Maitasun topaketa. Eta maitasun topaketa horren ondorioz berak barkatu dezagula geure bekatu guztiek. Las dos claves hoy importantes en el Evangelio de hoy son estas, ¿no? La fe de los amigos. Qué importante es la fe de los amigos en este Evangelio, porque ellos son quien traen a esa persona tan necesitada. Aparentemente esa persona necesitada no tiene ninguna fe, porque si no, Jesucristo lo remarcaría.
tu fe te ha salvado, pero no dice eso, ¿eh? Mirando la fe de ellos, perdonó sus pecados. Esto nos da la clave que muchas veces la gente se puede encontrar con el Señor a través de nuestra fe. Nosotros no los podemos traer coartándole su libertad a la Iglesia, no. Pero podemos traerlos espiritualmente y presentarlos ante el Señor diciéndoles: oye, aquí tengo a mi familia que está bastante alejada de ti. Haz lo que puedas, Señor. También es muy importante ver que Jesucristo va a lo importante, ¿no? Y lo importante para Él no es el físico, algo que caduca, sino lo importante es la salvación de su alma. Y va ahí, perdona sus pecados. Aunque para nosotros muchas veces el perdón de los pecados sea una tontería y una absurdez, porque así lo pensamos, ¿eh? Yo tengo que ir al cura a decirle perdón por mis pecados. No, al cura no vienes. Yo no necesito saber vuestros pecados, suficiente tengo ya con los míos. Pero Dios ha querido que su perdón lo escuchemos a través de la boca de un sacerdote. Porque si no, el mal también sabe hacer las cosas bien y nos diría: ¿y tú seguro que estás perdonado? No, no serán cosas tuyas. Toda esa persona que dice que se confiesa con Dios directamente, le entra esta duda. ¿Seguro que te has perdonado? Y ahí el mal actúa remordiendo la conciencia de la persona. Pero cuando tú has escuchado: yo te absuelvo, yo te perdono tus pecados en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, el mal puede venir por donde quieras, pero tú ya has escuchado eso. Por lo tanto, esa absolución es sanadora, no solo de los pecados, sino de mi conciencia. Y eso es importante. Porque ¿cuántas veces hemos experimentado, no? Que nos ponemos malos, después de un tratamiento nos ponemos ya bien, pero necesitamos que el médico nos dé de alta, no solo para ir a trabajar, sino para decir: mira, ya está, ya ha terminado esto. Pero si ya sabes que estás bien, sí, pero el alta del médico es importante. Esto es lo mismo, ¿no? Pues que confiemos que el perdón de los pecados y la salvación de nuestra alma es lo más importante que tenemos. Y que en este Adviento trabajemos en ello. Bere maitasun barkamena emanez agertzen digu aita onari egin dezaizkigun eskariak Jesusen izenean. Sinistedun guztio jangoikoaren egintza miragarriak abendualdi honetan hausnarturik, haunditu eta zendu dezagula berarengan dugun uste ona. Eska dezaiegun jaunari. Gure artean eta mundu zabalean sufritzen ari diren gaixo, elbarri, ezindu, gozetu, preso edota errefuxiatuek, Kristau laguntza hartzean, suma dezatela jangoikoaren salbamen indarra. Eska dezaiegun jaunari. Langileen alde eta bereziki lan arriskuetatik ari direnen, lan gogorretara beharturik eta langabezian daudenen alde, nagusi daitezela zuzentasuna, begirunea eta solidaritatea lan harreman guztietan. Eska dezaiegun jaunari. Hemen bildu garenok geure jokaera aldatuz, presta gaitezela jainkoak eskainiko digun salbamena eta adiskidetasuna eguberri jaietan onartzeko eta gozatzeko. Eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez.
Bedeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakeren lanak sortua. Hau sengo zegu, betiko zorinaren ogi. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, mahatxo indarrak eta gizakeren lanak sortua. Hau sengo zegu, betiko zorinaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna, geure eskuzabaletik hartuta dakarskizugun doaiak. Egizu, ogi ardo hauetan, oraingo bizitzaldian ospatzen dugun eukaristia, zeure erospenaren betiereko zari gerta dakigula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, eskerrak matea, egoki eta zuzen bedenkapen eta gorapen kantu zu gorestea. Diren guztien egile eta helburuzaren aital guztidun beti ere korri. Zuk eskutuan utzi diguzu aintzaz eta almenez jantzirik, eta geure historiaren jaun eta epaile eginik, zeure seme Jesu Kristo zeruetako deietan agertuko den eguna eta ordua. Egun izugarri baina antxatxu hartan, mundu honen irudia galdu egingo da, eta zerulurre berriak jaioko dira. Orduan, ospez beterik azalduko zaigu jaun bera. Jauna bera dator orain geure bidera. Gizaki bakoitzarengan eta gertaera bakoitzean. Guk sinismena ez, onar dezagun eta maitasunez haren erreinuan zain bizi gaitezen. Horregatik, haren azken etorrera itxaroten dugula, aingeru eta santuekin batean, zeure intzaren goratzarrea abesten dugu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerurra beterik dauzka zure bizira. Osana zeru hoienetan, bedenkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeru hoienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santo geharduek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palkizkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure Eliza,
Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, gaur horritzen dugun Javier eta familian hildako zenide guztiek. Eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegeren argitan. Errukizak izkiguarrengu guztiok betiko bizia eritxe ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizke izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Ema iguzu gaur egun ontako gia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Amen. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gure gunotan zure arrukiari esker, bekatuetik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan zendo. Betiko zorinaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den, zai gaudera. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake uzten dizuet neure pake ematen, begira zure Elizaren sinizmenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, ema Josu Elizari pakea, eman batasuna, errag bizibeizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, ema Josue alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua. Hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi Señor zunere txean zartzeko, baina ezazuiz bat eta zendatuko naiz. Doatzu bihotz garbia, ikusiko bai dute jainkoa. Doatzu bihotz garbia, ikusiko Doatzu bihotz barnez pobreak, haiena baita zeruetako erreinua. Doatzu bihotz garbia, ikusiko jainkoa. Doatzu bihotz garbia, ikusiko bai dute jainkoa.
Egin dezagun otoitz. Hon egin dezaigula jaunak, orain ospatu dugun sakramentu honek, eta gizu mundu honetako gauza hilezkorren artean erromez gabiltzanok, zeru kontasunak maita ditzagula, eta horietan jar dezagula geure bihotza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedeinka zitzatela jangoiko alguztidunak aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Batek Mariari, demokraziaz betea, jangoikoaren semeari, emango diozu sortzea, goizarratxeta eguerditan, amagoresten zaitugu, hain gero haren hitzak berak, guk ere zaten ditugu. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte eta jauna lagunetzi elkar ikusten dugu arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.